gaitzatela lotu. Beldurrak ez gaitzala isildu, eta denborak ez dezala ahaztu. Herri honen oihu, odol, izerditanta bakoitzetik, gorputz honen negar, kolpe, garrasi guztietatik, eraiki dezagun memoria, egin dezagun egia, eta mendialdetik zerumugara jarrai dezagun egan. Ez dugu ahaztu duela 50 urte, gaur bezalako egun batez atxilotu, torturatu eta ospitaleratu zutela Amparo Arangoa Satrustegi. Ez ditugu gure bihotz gorputzetatik ahaztu, hurrengo egunetan Javier Jaben argazkilariak ateratako argazkiak, Amparoren ubeldurak eta herri oso baten samina. Arratsaldeko 3 aldera Leitzako Sarrio paper lantegiaren parean atxilotu zuten Amparo Arangoa ORT-ko militantea. Kuarteletxean galdera batzuk egin ondoren eraman zuten Tolosara eta bertan torturatu zuten. Hain izan ziren tortura basatiak azkenerako Iruñean ospitaleratu egin behar izan zutela. Ospitaleko gela hartan atera zizkion Jabenek argazkiak. Zeruko argian argitaratu ondoren, mundu osoan zabalduriko irudiek berretsi zuten Euskal Herrian torturatzen zela. Bistan geratu zen delituaren gorpua. Tortura etzen horregatik desagertu, baina Amparok begiak zabaldu zizkien hori ukatzen zutenei. Bere gorputzaren erakustaldi ausart horrekin. Horrela bilakatu zen Amparo torturaren aurkako simbolo. Amparo Arangoarena ez da kasu isolatua ordea. Euskal Herrian 5.000 torturatutik gora daudela ere ez dugu ahazten. Eta hain zuzen mendialdean, azken hamarkadetan gertatutako 50 tortura kasu baino gehiago ditugu identifikatua. Leitza, Larraun, Lekunberri, Goizueta, Araitz, Betelu eta Aresoko herritar ugariren giza eskubideak larriki urratuak izan dira Espainiar estatuko segurtasun indarrek eragindako torturaren ondorioz. Nafarroako gobernuaren aitortza ofiziala jada jaso dute eskualdeko 2 torturatuk. 2025ko azaroan jaso zuen Jose Maria Alemanek 16/2019 foru legearen baitan giza eskubideen urraketen biktima gisa aitortza. Urte bereko abenduan, hain zuzen ere giza eskubideen nazioarteko egunean, onartu zion ofizialki Nafarroako gobernuak Amparo Arangoari torturaren biktima izaera. 2 aitortza ofizial horiek txalotzen ditugu. Estatu indarkeriak gure lurraldean izan duen eragina agerian jartzeko baliagarriak diren heinean, eta uste dugu halaber, Nafarroan eta Euskal Herri osoan Estatu Espainolak eragindako giza eskubideen urraketa larriak argitzen jarraitzeko eta lagungarri izan behar dutela. Aitortza ofizialetan urratz gehiago emanez, onartuz Espainian sistematikoki torturatu dela. Azken hamarkadetako inpunitate honekin amaitu, errealitate hau argitara atera eta nazioarteko estandarren arabera torturaren biktima diren mendialdeko herritarren egiarako, justiziarako, erreparaziorako eta ez errepikatzeko duten eskubidean sakontzeko, ekimen ezberdinez osatutako ziklo bat aurkezten dugu gaur, Nafarroako torturatuen sareak eta egiari zor elkartearekin elkarlanean. Gizarte eta memoria demokratikoaren eraikuntzan beharrezkoa delako Espainiar estatuko indar polizialek egindakoak argitara ateratzea. Horrekin batera, aitortza eta erreparaziorako mekanismo ofizialak eskatzea bizikidetza demokratiko bat eraikitzeko oinarrizko abiapuntua dela deritzogu. Zergatik torturatu gintuzten argitzeko garaia. Metodo krudel horren aplikazioa noren aginduz ahalbidetu den. Nork eta nola baimendu zuen jakiteko garaia da. Erantzunkizun publikoak hartzekoa eta batez ere impunitatea amaitzekoa. Aitortzarako garaia da, aitortza politiko eta sozialerakoa. Amparok berak
idatzi eta Fermin Valentziak ahotsa jarri zion kantuak honela dio. 1000 ahots gaur daude nere aldez mintzatzen. 1000 ukabil badaude askatasuna oihukatzen. Herritar orori dei egiten diogu Nafarroako torturatuen sareak eta egiari zorrek elkarlanean antolatutako zikloan parte hartzera. Askatasuna oihukatuz, mintza gaitezen tortura sufritu dutenen alde, beraien giza eskubideen alde.